lehenengo eguna izan da, ez? Eta, bueno, euk ditugu ia iru korredore, horrankan nahiko desgastatzen dira. Orduan, ba, bueno, urrengo gunetara begira ikusiko guzti gertatu dan. Baina etapa izan da oso politxa, ez? Ba, oso barria, etapa jetxiera, lurra osan da zegoen, eta azkeneko jetxiera, bueno, tobogan ez da guztia. Bai, azkeneko jetxiera, bai, izan osorik iriztera, ondikan lehenengo guna da, eta, bueno, ikusiko poliki.